Labrit Zabala usurbildarra, Labrit kantaria, artistikoki, musikaren munduan horrela ezagutzen baitugu, gure artean izanen dugu. Berri delako azken egunotan, 8 lana kaleratu berri du. Urte batzuk diskarik plazaratu, karikaratu gabe egon ostean, berriz ere taula gainetara, kantatzera, bueltatzeko itzuliko da. Pentsatzen dut, eskuetan dugun lan hau dela arrazoi, beroketa lanak eginak izanen dituela, bederatzi harri bitxiekin osaturiko lan aditzeko aukera izan baitugu irrati honetan, eta pentsatzen dut bertze edabideetan ere izanen dutela. Berekin egonen gara, eta bere argibideekin disko berri hau gehiago ezagutzeko modua izanen dugu. Labrit, egunon eta ongietorri? Egunon. Zer moduz dago Labrit Zabala? Zer moduz dago Labrit kantaria? Oso ondo, oso gustora, ja momentua iritsi da, eta, bizitzen egunean egunekoa, eta batez ere, gogotsu kontzertuak eta ematen hasteko. Disken baitan, zure lanaren berririk ezkenuen aspaldizkotik, naiz eta bertze lanetan ibili zaren musikatik ez zara ibili? Ez, ibili naiz gauza puntualak iten, adibidez Pirritxe eta Porretxen diskoetan parte hartu abestiak abesten, eta gero hortaz gain ipuin kontalari bezala, Eta ondo pasa, gertatzen da hori, nire mundua edo nire txokua, sorkuntza txokua, inoiz utzi gabe eztare. 8 diskarekin zatoz? Bai. Eta zergatik 8? Begira, 8, ze esateitez, 8 da zutik egon ezkeo mugimendua, denbora guztin dago goiti bera, bueltaka. Eta etzan da jarri ezkeo, adibidez, infinitoa adierazteiteo transmititzeit pakea. Orduan, norbeak zitugun erabakik hartuta ere bizitzan, egunerokotasunean, pakean egotea oso importantea da, hortan datza, bizitzea pakean. Mugimenduan, egunean egunekoa, baino, pakean, barrena pakean egita. 2 disko ezagutzen ditugu zureak, bai. Paradisoa eta handik lasterrera egin zenuen edo karikaratu zenuen nori egin diskoa. 8 diskoak zure aintzineko lanetatik zer du ezberdin, zertan aldatzen da? Aldatzen da musikalki. Musikalki programazio asko bilitia, elektronika, chillout, format dauzka Orduan, hortan aldatu da, batez ere nik hau nahi non, urte guzti hauetan ere aitu nahi ikerketan, eta batez ere bilatzen nire txokoa, zeintzan Labrit realitatean. Ez naiz aldatu, ze esentzian berdina naiz, bai pentsamendua eta bihotzez ez naizelako aldatu, baina bai igual espresatzeko modua, Programazioak, elektronika, aipatu dituzu. Bai. Eta zure burua orain aurkitu duzu lan honekin? Bai, lan honekin ikusten naiz nire tokia bilatu dutela, Eta aurkitzen naiz eroso, eta batez ere dudik gabe. Lehen akaso igual dudan bat banun, zerbait faltako balitzait bezala. Dena ondo zeon, baino, hortxe zeon hor utxune bat bezala, Eta, azkenean hemen naiz. Azken, 2 lanetako kantuak den, baino gehiagotan jarri izan ditugu irrati honetan. Hemen badakizu kantuak ez direla iraungitzen, ez direka dukatzen, eta guk klasikoetara ere jotzen dugu, eta zuk aipatu duzun hori, zuk erratean egin genuen, bino musika estiloan agerikoa izan da, aldaketa hori. Behin diskoa eskutan duzula, pentsatzen dut ahitu izanen duzula, goitik beheraino, behitiraino, ze zapore gelditu zaio, Labriti? Zapore goxua, freskua, eta batez ere, esan dizut, pakian zitetzen ez badakite egin behar nuna uzala, egin dut, eta ez da behar nuna egin baizik eta nahi nuna egin ez. Orduan, nik uste lan xumea eta simplea da, eta aldiz ederra ez, nire ustez. Lan ederra, lan mamitsua erranen dugu,
Labrit, ez delako kantaria bakarrik, musikari ere bazara, takit hor, ahotsa, gitarra, pianoa, programazioak, musika oroar, hitzak. Bai, hala da. Urte guztietan ere eman ditortarako, ez? Esan dizut ikertzeko, batez ere ni neu aurkitzeko, eta hortaz gain, ez dakit, kuskuxeatzeko, ez da? No artean nun iritsi. Eta hau da emaitza, ez? Momentuz behintzat hau da emaitza, gaur behintzat. Karrikaratu berria duzu, aurkeztu ere bai, diskoa, ez da, Labrit? Bai, atzo aurkeztu nun. Bai, Donostian aurkeztu nun, Altxerrin. Eta, izan duzan oso espontaneoa eta naturala, ez? Norbea dan bezala adierazten geanian, irriak daude hautan eta gustora hauten geha. Hala dominan, eta egia esan gustora gelitu ginen danok. Bai. Lehenengo kanta, hauxe da. Eta kantu honekin nolpatien lau aizeetara barreiatu da, zure lanaren berri eman da, ezta? Horrela bai? Horrela bai. Kantu honek zer erran nahi du, edo zer eman nahi du aditzera? Bada presentzia batez ere, erabateko presentzia, ez? Oraina bizitzeko gaitasuna izatea. Ze horre guztiak azkenean bakiak hartzeu, ez dago ez etorkizuna, ez daude espektatibak, ez dira existitzen, eta lehen aldia, ez? Pasadana barkatuta dago, ez? Orduan bada, eozer gauzetan, eozer personekin hitzeiten aizeanian, oraina momentu hortan baldin bat zaude, presente zaude eta bizitzen zutena askoz ere intensogo, ez? Ni uste, inkluso benetako maitasuna 100% bizitzen dezula, ezagutu iten dezu. Eta gero, horrek dakare baita naturarekiko eguraldiak ematizkigun opariak sentitzia ere 100%. Ulertzen, da erabateko presentzia bizitzia. Hola, Bigarren kantura pasatuko gara, egiaren bidean, ze gai dire zure inspirazio iturri, Labrit? Batez ere norbearen ezagutzea eramatea, ez? Eta batez ere baita koherentzik jokatzen edo bizitzen ikastea. Koherentziak esan nahi du bai burua eta bihotza elkar batoa zela, ez? Ez dizu buruak gaur bat esaten eta bihotzak beste bat, eta orduan inkoherentzi kompletuan zaude. Koherentziaren bila eta batez ere norberaren ardura bere bizitza bizitzeko, ez? Hori da batez ere. Egiaren bidean, zakit nola esplikatu, beti gaude, eo lurrea beira, eo aurreruntz beira, ez? Batzutan tendentzi gutxi dakau zerurantz begiratzeko, eta zeruak azkenean izugarrizko opariak ematizkigu. Bai, ez bakarrik eguraldi honakin, baizik eta eguraldi honakin, ezain honakin, euriakin, haize handia dagonean, zuaitzak moitzeala, ez dakit. Da, presentzi bat, ez gehala hoendikan iritsi deskubritzea noraino iristen dan zeruaren, ez? Fondoa, ez? Zaino esplikatu. Inkognita bat da, baina ezagutzen dezun momentun eta konektatzen dezun momentun, izugarrizko misterioak deskubritzea dituzu, ez? Maitasunaren paradisoan murgilduta, bi hau ezaguna egiten zaigu. Bai, hori da berzio bat egin dutena, ze azken finean Labriten esentzia ez da aldatu, eta bai gogoratu nahi nunez, lehenengo diskoko singela, eta izan da olako eskerrik asko bat, abesti hori ateak irikizizkielako. Bertsio dantzagarri bat ernen dugu.
egia, maitasunaren paradisua, unibertsoa ere bai, hurrengo kantu honetan bezalaxe. Bai. Egia da programazioekin eta elektronikarekin jostatzeak ere ukitu berexia ematen dietela kantuei, Labrit. Bai, eta eraberian bai dago organikoa ere bai, musika organikoa ez, azpitik ez da entzuten, baina bueno, pianoa ere badago, gitarra ere sartu nun. Zer nahi dut, bueno, organikoa eta programazioen arteko zea bat dago, ez, mestizaje bat dago. Unibertsoa zuretzat, Bai. kantu honek zer kontatzen digu? Ba, kontatzeguna da, askotan bai zenideek eta laguna gure inguruko gure bizitzan sartzeko itura de xente dakaie ez. Eta askotan igual gure izanaren nahi potentenak kolokan jartzeitu ez. Eta guztio abestia da batez ere esateko norbearen ardura, lehen aipatzen genuen ardura hori ez, dala gu geu ondo zaintzea ez, gu geu ondo maitatzea. Eta goraipatzeko batez ere, inor baino gehiago eta gutxio izan gabe eta sentitu gabe, alde gula gure ametsak, gure nahiak aurrera eraman. Eta ez usteko pixkate influitzen besteek zer esaten duten ez, sinisteko barrenak esaten dizunean eta aurrera jarraitzeko. Unibertsoa hor dagoela zabalik guztiontzat. Norberak urrats pausuz pausu bere bidea egin dezake, eta pausu bakoitzean, zer? Pausu bakoitzean askotan gertatu izan zaigu eta gertatu izan zait, bostatze inditzazkegula, ez? Baina askotan hori itxura da, ez? Emateko askotan dena kulokan dagoela, baina dena zeozergatik pasatzen dela sinisteet nik ez. Azkenean zergaitik niri esan ordez, galdera da zertarako niri ez. Zertarako gertatzen nahi zaita, zer da benetan nik neuk ikasi berdetena guztionetatik. Eta unitzetan erantzun bat ere jakin nahi izaten dugu bizitza hontan, ez? Bai, batez ere, badaude azken aldin gaina gaur egungo barremanetan, ez? Ez dago emateu sentsazio hori dago, ez dagoela segurtasun hori, ez? Gauzak asko aldatu dira, harremanak ere baita, beste modu batzutara harremanetan jartzen gea, eta askotan, ez daukat kompromesu ezak, foi amigo, ez gara bikote, zautzen aigea, beti ez usten bezala juten gea, badaude persona batzuk bihotzez egiten dutenak, baina beste batzuk akaso muturan bila daukatelako, hortaz, hori da ez, erantzun bat eskatzen nahi da persona hori. Eta eskertzea ere ez da inoiz ere soberan egoten? Ez, aldiz, beharrezkoa egunero. Bai, ez da? Bai, inoiz eta oso leku herrian jaio gehala, gu behintzat, ingurukoak. Bai. Eskerrak guztiagatik, ez baita jaztitugun zapatangatik ere. Ze azken finean sorte handikoa gea, naiz eta askotan kexak geixio izaten dian eskerrak baino, ez? Orduan, nire ustez, ondo litzake kexatu ordez eskerrak ematea dakan guztiagatik. Eskerrak kantuarekin hori islatu nahi izan duzu? Bai. Eskerrik nire bizitzari, eskerrik nire amataitari bai. Eta azken bi kantuetan ere barneratuko gara, ezina eta amaren mozua. Bai, lehen aipatzen genuen zertarako niri, zergatik niri, ez? Zentzu ezberdinak ditu, esan nahi ezberdinak,
eta askotan impotentzia sentitzen denean, bloke hori ikuste deu, ai ama, baina hain nizein berde, eta ikuste zuolako prezipizio handi bat, eta emateu hortik ere ikotzeala, sentsazio horiek jakintasuna ere, noa jungotean ere bizitza, noa jungo naiz ni, zizangoan eta ezina momentu horiek, askotan, introspekzio bat iten badeu, gure barrenea beiratzen balin badeu, erruduna bilatu ordez, bilatu erantzunak, baina gure barrenean, hainbeste galetu gabe kanpo orun, ze ustezu, ze iritzu zaizu, askotan isiltasuna entzutea oso importantea da egoera bietan, eta galdetzea zertarako niri, ze ikasi berdet egoera honetatik, eta zein berdet bizipena baldatzeko. Eta amaren musuak ere balio handia du. Hoi da, guraso guztintzako eta baita seme alabek gogoratzeko beti, abesti bat, deno gogoratzeko. Ze askotan, ez dakigu noiz arte biziko gean, ez dakigu noiz arte egongo gean hemen, edo ze bertatukoan bila, dakigun bakarra da gaur dakaula, eta eta saiatzen gea bai guraso guztik eta bai seme alabak ere alde ono beren iten gauzak. Ordu ni uste dela momentu hori aurrak lo jartzean guraso guztik sentitu dezakeguna beraien logoxuan erreparatzen badego. Ta goxo. Goxo. Ida abesti bat gaina nire umei betidanik abestu die txikitatik. Eta utzi nahi nien opari hau. Beti gogoratzeko naiztan ez egon, naizta momentu txarra pasako ditugun, maite dietela eta maiteko dietela. Kantua, musika, letra, argazkia, opari polita. Horrelakoekin guratxo amatxo garenok unkitzen gara, ezta? Disko hau unkitzeko da? Edo disko hau noiz entzuteko da? Labrit? Nahi zunean. Dakazu entzutia goitzian, dakazu entzutia nahi dezunean. Ze azken finean oso muitu iteu harima, muitu iteu gorputza, ezakit katarsis moduko bat aipatu diaten sentitu dutela, musika entzutean. Lehenengo aldiz, lehenengo labrit, edo musikalki labrit entzundunak, lehenengo aldiz entzutean arraro sentitu da. Etzun hau espero. Baina ja bigarrengo aldiz, hirugarrengo aldiz entzutean ja integratzen hasten da, orduan, sentsazioak eta emozioak kanporatu iteitu. Hori da esan diatena, eta hori da nire nahia behintzat hori da, Nolabait ere norberaren koherentzia eta arduran erreparatzea, norberak. Hori da guk ere, azkenean sentitu duguna, aldaketa hori, ukitu berritzaile hori. Labrit edozein momentutan entzuteko diskoa izanen da, bino zuzenekoak eskaintzeko asmorik baduzu? Beira, lehenengo kontzertua, zehar lana dala eta lan bat bukatzen nahi naiz, abenduak 4 izangoa lehenengoa. Zehar Durangon, abenduak 4, Laurako gutxitan, ahotsenean. Hor izangoa lehenengo kontzertua, eta hortik aurrea, ateratzen juten dianako, entxe hasi naiz, atzu inun dizkan aurkezpena, ordon ikusten fungo geha bernola dijoesten gauzak. Durango aipatu duzula, Durangoko diskotan liburuen azoka ere gainean da, erakusleio ona da, zuretzat, Durango? Bueno, hola tokatu da, eta ni pentsatze baietzan gainatenok aurrez aurre ikusten geha, euskal kultura konpartitzen deu, hori oso importante eritzi zait, eta holako gehien berko litzateke. Azken finean gu geure kultura eta ohiturak eta batez ere konpartitzeko. Labrit, akabaila emateko edo bukaera emateko tartetxo honi, gustora egon gara egierran, kantu bat aukeratzea eskatuko dizut? Bera, eskertuta nahonez zuekin hitzeiteaz eta elkerrizketa edukitzaz, eskerrak aukeratuko nuke. Eskerrak kantuarekin zuri aio erran dizugu, eskerrak emanez zuri ere, gurekin izateagatik, eta tarte hau eskaintzagatik suerte hon, aintzinera begira?
Ba, mi esker eta zaindu asko zuek ere, eta ondo pasa. Ongi segi, aio. Ba, mi esker.